gaurtik aurrera dagoen egoera medio, udalarte eskolatik tutorial batzuk aurkeztuko ditugu. Lehenengo tutorial hau helduentzako dago zuzendua. Marrazki bat nahi dugun eskalan nola marraztu. Guk aukeratutako irudia mapatze bat da. Baina nahi izan ez gero, beste edozein gauza aukeratu dezakezue. Tutorial honetan, marrazki bat formatu batetik beste formatu batean nola marraztu daitekeen ikasiko dugu. Ohikoena, A4 orrialde bat erabiltzea izango litzateke. Erabiliko dugun materiala nahiko basikoa izango da. Papela, HB, arkatz medio eta BB itzalak egiteko. Eta komplementu bezala, txorroskioa eta ezabagona. Kabaietea izan ez gero, vertikalean marraztea gomendagarria izango litzateke. Bestela, taula baten laguntzaz, mahai gainean marraztu dezake. Lehenengo lana, gure irudia kuadrikulatzea da. 4 blokeetan banandu daiteke, baina kasu honetan 16 kuadrikula egingo ditu. Gogoratu, kuadrikulazioaren helburua proportzioak mantentzeko erreferentzi gia edukitzea izango dela. Laguntza moduan, arkatza erabili dezakegu neurketak egiteko. Saiatu behar gara erregela ez erabiltzen. Praktika pixka batekin konfiantza lortuko duzue. Hurrengo pausoa, kuadrikulazio berdina erabili behar dugun paperera pasatzea da. Bukatzerakoan, marraztea falta zaigu. Proportzioak mantendu behar ditugu marraztean. Gomendio bezala, ahalik eta finen marrazten saiatu. Itzalak beste momentu batean egingo ditu.
Hemen erakusten dizuegu bi eskala ezberdinetan egindako marrazki berdina. Hau da lortutako emaitza. Hurrengo tutoriala haurrentzako zuzendua izango da. Agur!